Lehendakarian baimenarekin ez dut hitzaldirik egingo, baina bi hitz esango, hain zuzen ere, patronatu honen izenean denoi eskerrak emateko eta elkar zoriontzeko. Eta gogoan dut 2005an, hemen ondoko Euskalduna Jauregian, euskararen 8. lurraldea aldarrikatu zuen Andu Lertxundi idazleak. Puntu eus gauden lekuan edo puntu eus lortu izana. Horrekin dena esan da dago. Opari txiki bat eskainiko diot, patronatuaren izenean. Opari hause da, testu simple batekin, puntu eus fundazioak iratxeri, esker honez, 2013-06-14. Zorionak iratxeri.